Edoi Etxartek sortaldekoak bere hirugarren poema liburua aurkeztu du Donostian. Eguneko xehetasunei erreparatzen dio egileak, natura, familia eta oroitzapenak dira nagusi lan berrian. Sortaldekoak da argitaratu dudan hirugarren poema liburua eta alegindu naiz aurreko bi liburuetan bezala, Suzko Lilian eta Sinplistaken bezala, ahots berri bat eraikitzen. Eta horretarako irudikatu nahi izan dut nire burua ba bizkat Emily Dickinsonen hasten den eta gerora 20. mendean Edna Vincent St. Millea ekartzen duen lekuko horren eta 21. mendean Sharon Olzek eta Louis Gluckek lantzen duten ahots bat ekartzen, ez? Ahots bat naturarekin dugun harremanari buruzkoa, badaukana alako kezka bat mistikarekin, nahi baldin bada, baina baita ere eta bereziki bi ildo nagusi lantzeko, ez? Bata genealogia eta beste bat da ontologia, ez? Alegia, nondik gatoz eta nor gara, ez?